Historiari errepaso ederra eman deutzagu, eman deutza, eta zabal-zabalik hasi gara bai historiari errepaso ederra eginez, ulertzeko alde batetik geure historia eta noski jakiteko zer garen eta nora goazen, garrantzitsua delako jakitea nondik gatozen. Goazen konkretatzera pixkatxo bat, eman diogu historiari errepaso ederra esan bezala, eta ikastoletan, batez be, geure ikastolan elkartuko gara. Eta horretarako nor hobeagorik, Itziar Barnetxea baino. Orduen, goazen Eguzki Begi ikastolan mirarik esan dauen dana ahaztu barik, baina ez gaur bertan, gogoratu degun, luzaroan, horrela eraikiko, berreraikiko eta jarraituko dugulako eraikitzen gure herria. Beraz, goazen ikastolan zentratzera, Itziar Barnetxearen azalpen laburtxo batekin, eta ondoren hemen dekoguz, Franco garaia baino lehenago, gogoratu behar dugu, Itziar gero zuk aipatuko doskuzu, zelan ikastola ez dala Francoren osteko gauza bat, eta Franco baino lehenago ikastolak eta euskera eta ikasleak ere egoazalako. Beraz, Itziar eta ondoren hasieran, aurkeztu deutsudazan, sei ikasle hoi hauek. Eskerrik asko. Hemen badaude sei pertsona hauen izenak eta, gezitxo bat arbolara doana. Arbola honek hiru hanka horiekin 1400 urtean eusteko gerriko bat burnizkoa ipinita dauka. Ta iruditu zait metafora ederra, sei bizkaitarrei, zera emateko, hitza emateko, Bizkaiko burniak Nafarroako arbola bizirik mantendu du hiru zutik mantentzeko, ez? Horixe esan nahi dut. Nik printzipioz nire ikuspegi bat edo ikastola baten hasieratik, ikastola, Galdakaoko ikastolan hasieratik egon nintzen, eta eman nahi nuen, ikastola baten ikuspegia, konkretuki, bizi izan dudalako zuzen-zuzenean, eta beste ikastola batzuekin harremanak izan ditudanez, nire aportazioa hortik joango da. Oso laburra izango da, eta tartekatu dut gaztelaniaz, ze emeko 34. urteko ikastolako ikasle ohiak horrela eskatu digute. Pixka bat, interbentzioak gazteleraz ere egitea, eurek, hemen dauzen guztietatik, gehienak ez dutelako euskara ulertzen. Ondo. Beraz, nire oroimena, eta oroimenari buruz hitz egiten ari garenez Galdakon, aspaldi hontan, 60. hamarkadan zentratzen da gehien bat. Ni orduan hasi nintzen eta kontatu hartu nuen ikastolako mundu horrekin. Nire kontaktua hasi zan hasiera batetan, Gipuzkoako beste ikastola batzuekin, eta, ikusi nuen sasoi hartan, ikastolak 60. hamarkadan, olio tanta bat uretan jausten danean, oliboa hedatzen dan moduan, ikastolak bost bat urtetan, zabaldu ziran Bizkaian, uste dut, 17 ikastola, Gipuzkoan gehiago, eta hortik aurrera pixka bat ikastolen mundu hori edo ikastolen, mugimendu hori sendotu zan. Bueno, sendotu hasi zan, baina, proiektu guztietan euskal hezkuntza nazionalaren bidetik edo abia, etorkizunean, euskal hezkuntza nazionalaren, proiektu horren abia hedatzen ari zan momentu hartan. Hori baino lehenago, 60. hamarkada baino lehenago, hemen lekukoak dira, dagozen, ikasle horiek, eta, mugimendu hau lehenago sortu zan. Mirarik esan duen, bezala, hor ja, 18. mendean ja, hezkuntz propio bat baegoan, ezaugarri konkretu batzuk, gero ikastolak, eskuratu zituztenak, eta, nere asmoa gaurko nere aportazio honetan izango litzake 34. urteko ikastola, Galdakon egon zan ikastola hori, 77ko ikastola horrekin lotu, Eguzki Begi ikastolarekin eta gaur eguneko egoera hori, pixka bat komentatu. Eta horren haria, ze lotura izan duten ikastola guzti horiek urteetan zehar. komentatzea. Bueno, el objeto que mi intervención en este momento va a ser, pues, intentar unir un poco las ikastolas del año 34, cuando vosotros erais alumnos de la primera ikastola de Galdácano, la ikastola que comenzó en el año 67, también en Galdácano, y la que actualmente existe. O sea, intentar unir y aquellas características que tenían la ikastola del 34, la del 67 y la actual, intentar definirlas. Desde mi punto de vista, existen cuatro pilares básicos en los que se fundamentan las ikastolas, ¿no? Batetik, para la creación de las ikastolas existe un impulso popular. Hay un movimiento en el año 34, que luego nos comentaréis cómo se inició. En el año 67, cuando se empezó la ikastola en Galdácano, padres que fueron alumnos en la ikastola del 34, junto con gente del pueblo, pues Sabino Larrea, en la parroquia se empezó, o sea, un movimiento, pues, amplio, además de padres, popular, se participó en la construcción de el arreglo de la ikastola, pues desde una persona que está ahí muy conocida y que colaboró terriblemente, aunque no tuvo hijos en la ikastola, colaboró muchísimo en el trabajo de la ikastola. Por una parte, estaban los padres, que como ha dicho Mirari antes, la importancia que tuvieron en su momento de tomar la decisión de enviar sus hijos a un centro en el que se desconocía, pues, cuál va a ser el futuro de ellos, se desconocía el tipo de enseñanza que podían aportarles, si el euskera lo retrasaba o no lo retrasaba, con la oposición de muchísima gente a que ese tipo de escuelas se abriese, apostaron por enviar sus hijos a ese centro. O sea, es de resaltar la importancia y el paso que dieron esos padres y madres a la hora de enviar a sus hijos a la ikastola. Ikastola momentu horretan, ba, osea, kostu horretik aparte, kostu ekonomiko bat suposatzen zuen hainbat gurasoei. Eta kostu ekonomiko guzti hori ordaindu zuten. Baita, helburu batekin, hau da, hizkuntza rekuperatzea, euskal kultura eta euskal ohiturak ere barneratzea. Ez zan bakarrik irakaskuntza, zan irakaskuntza hori eta euskal gutxu guzti hori kaleratzea. Eta gero ikusiko dugu, 34. ikastolako horretan ere, ze ekintzak egiten ziran herriakin kontaktua jartzeko. 77ko sasoi hortan, arazo batzuk egon ziran, finanziazio arazoak, 34. urtean ere. Baina dirua aportatzeko gurasotik aparte herriko hainbat jentek dirua eman zuen ikastolako proiektu hori aurrera joan dadin. Borroka mota ezberdinak ere jaso genituen orduan, 77an eta gaur egunean, lokalak bilatzen, lokalak dohainez eskaintzen ziran. Gu ikastolan egon ginen, bueno, zuek egon zinen ikastolan, gu egon ginen ikastolan 77an, zu guraso zinen momentu honetan, eta zu ere, osea, fuisteis padres de la ikastola, los tres de los que estáis aquí, y sabéis por la cantidad de problemas que tuvimos iniciales para conseguir locales, que hubo gente del pueblo que no tenía hijos en aquel momento en la ikastola y que dejaba los locales gratis a la ikastola. Luego el proyecto que supuso la construcción de la nueva ikastola, el costo económico, las indecisiones, el momento de transición. Por otra parte, otro de los objetivos, aparte del impulso popular, digo que es que el proyecto, el objetivo que había en aquel momento, en el 34, en el 67 y actualmente, es que el objetivo es el llegar a conseguir en algún momento la Escuela Nacional Vasca. Hori noiz lortuko da, ez da gauza bat orain lortuko duguna. Erabakitzeko eskubidea lortzen dugun momentuan, herri honek bere eskola propioa izango du. Bere eskola propioa. Eskola propioa, ez da gaur egunean ikastola den hori bakarrik. Gizarte honetan, irakaskuntza mota desberdina daude. Uztartu beharko dira, baina argi eduki behar dugu. Gure eskola propio bat eduki behar dugula, eskola propio bat. Eta ikastoletan ari garenok, eta bai guraso eta bai irakasleak, horren alde apostua egin dugu. Beraz, helburu hori, nik uste dut eskola propio edukitzea, eta eskola propio eta euskal nazional, euskal eskola publiko, bueno, euskal eskola nazional hori, hasiera hasieratik definitu zan. Hau da, cuando las ikastolas se constituyeron inicialmente, pues en la época anterior a la guerra, sobre todo se desarrollaron en Vizcaya, luego pasaron en Guipúzcoa, en Iparralde y en Nafarroa, en todo lo que corresponde a Hego, Ipar, Euskal Herria. Desde un principio se ha planteado la construcción de ikastolas en todos los lugares, la coordinación de esas ikastolas, los objetivos que se marcaban para la educación en esos sitios han sido similares, la organización y funcionamiento, la financiación, se han llevado procesos paralelos, ha habido problemas, pero bueno, se sigue funcionando en ese nivel. Gero, pedagogia mailan ere, bueno, bai, ikastolak bai 34an, bai 76an eta bai gaur egunean, beste hainbat ikastetxe bezala, baina bueno, gu propioki gure apostu pedagogiko berritzaile baten alde, egin genuen. Momentu hartan, bai 34an, 3-4 urteko, cuando en el 34 los niños que empezaron la ikastola eran de 3 y 4 años, cuando en la escuela pública o los colegios empezaban a los 6, 7 años, pues era una apuesta renovadora en cuanto a la enseñanza, que no solamente era la euskera, sino el tipo de educación que se planteaba dar. El tema de la coeducación es anterior, como ha dicho Mirari, pero en el resto de escuelas que existían y colegios, la coeducación no se daba. Los niños iban a un colegio, las niñas iban a otro. Ikastoletan 34garren urtean ere elkarrekin joaten ziren neska eta mutilak, klasera. Gero, ikastola ere bai ordu horretan, bai 34garren urtean, bai 77an, bazen irakaskuntzan haratago joaten zen ikastola. Hau da, herri honetan, danok hemen gauza guztiok ezagutuko duzue, Olentzero noiz atera zen herri honetan. Bazen ikastolako guraso, irakasle eta beste herriko talde batzuekin batera, Olentzero, kaleratu zen, Hau da, euskal ohiturak ere ikastolaren helburutan markatzen zen. Helduentzat euskerazko klaseak, lehenengoak eman ziren 77, zortzigarren urtean ikastolan. Gero debeku bat izan genuen, alkate, sasoi hartako, alkate zenaren partez, eta ja ikastolan ezin izan genuen, euskarazko klaserik eman, eta elizara pasatu ziren. Baina printzipioz ikastolan hasi ziren las clases de adultos de euskera, y en el año 34 la asociación que montó la ikastola, pues organizó clases de euskera en Usansolo en el año 31, ezta? Joseba? Eta Plazakotzen ere, ezta? No. A la Cruz. Orduko ikastolak ere, 34garren urteko ikastolak, ikastola, zabaldu edo promozionatu gurasoak eta hor dagoen elkarte bat, ez? Elkartea euskeraren adiskideak. 31garren urtean Galdakon egon zan. Eta ikastolatik, sortzetik aparte, euskarazko klaseak ere sortu zituen, Beraz, y hay un paralelismo entre las ikastolas de aquel momento y las que actualmente existen. Luego, udalekuak ere, baina 78garren urtean, udalekuak ikastolak eratzen zituen. Maribel hor dago, Maribel Orozco, lehenengo udalekuen, sukaldari moduan, animatu zan, prestatu zan, berari, proposatu genion ia laguntza moduan etorriko zan, eta bueno, lehenengo udalekuak hor eratu ziren. Beraz, planteatzen dagoena da, baegoala, klasetik aparte, irakaskuntzatik aparte, euskeratik aparte, ikastola herrian errotu nahia, baegoan hor, agian ez genuen lortu beharrekoa, baina bueno, pauso horiek eman ziren. Ikusten nagoena, bueno, eta esan, azpimarratu nahi dudana da, halako esfortzu amankomun bat egin dela. Proiektu hori, ikastolaren proiektua, zerbait propio lez sentitu izan dugu. Nik uste dut gurasoak, baita irakasleak, baita, bueno, herriko jenteak, danon artean, zerbait propio moduan. Eta nik, ezin dut, Galdakaoko ikastolari buruz, ezer aipatu, kontutan hartu barik, eta nire ustez, bueno, pixka bat, itxita eduki dugu, 34. urtean eratu zan ikastola hori, eta nik uste dut, sasoia, herrian ere ezagutzeko sasoi hartan, nola eratu zen ikastola, eta horretarako badugu hemen, en este momento estáis aquí, los 6 antiguos alumnos de la primera ikastola de Galdácano, que pienso, bueno, que teníamos que haber hecho antes, por mi parte como miembro de la ikastola que soy, de la ikastola actual, bueno, ahora estoy jubilada, pero bueno, que he sido, que se tenía que haber hecho un reconocimiento antes que ahora a los alumnos, a los padres inicialmente que hicieron esa apuesta por enviaros a la ikastola, pero bueno. Y yo sí quisiera que la gente supiese también un poco, pues, en principio, pues, dónde estuvo esa ikastola, cómo se constituyó, una serie de, bueno, tenía preparada una serie de preguntas que, bueno, no sé a quién hacerlas, vosotros me diréis o cómo podéis. Tú, Juanito, tienes que ir pronto. De alguna manera, yo creo que, no sé, que ¿cuántos alumnos comenzasteis en la ikastola? Poco más o menos, porque es difícil saber. Yo sé bastante poco, yo creo que unos 60 y tantos, ¿no? No, eso fue al final. Al final. Al final del año 60, 30 y algo. El año 36, oye, el año 36 hubo 64 matriculados. Pero empezar, yo calculo. Así como el dato de 64 está muy comprobado, yo calculo que empezaríamos, empezar yo creo que habíamos unos 40 o así. Creo que se empezó, en do, yo, lo que yo, por mí, yo creo que no empecé, yo empecé en el año 34, pero creo que no empecé cuando empezó la ikastola. La ikastola empezó en marzo, y yo empecé en el 34, pero al principio no fuimos todos. Yo empecé en septiembre, cuando empezaba el nuevo curso. Sí, nosotros comenzamos en abril. En abril. Vosotros en abril. Sí, en abril. Bueno, por eso. Pero yo creo que unos 40 o 50 más. Sí, ¿y dónde comenzó? ¿Dónde estuvo la ikastola? Bueno, la ikastola estuvo... lo que es ahora el número 12 de la calle Berluce. Exacto, exacto. Una casa nueva que está después de un bar que no sé si sigue llamándose El Mosollo. Sí. Y está lo que se llama, colindando la ikastola hacia una de las partes con lo que se llama la travesía de Tolozábal y que todos conoceréis, donde está la tienda de Legarda. La esquina que hace la calle Berluce con la travesía Torrezábal, que se dirige hacia la izquierda, la tienda de Legarda. Y por la otra parte forma un callejón sin salida que da a otras construcciones donde estuvo anteriormente el Ganguren. Ahí mismo es donde estuvo la casa que se componía de planta baja, primero y segundo. Y Joseba os dirá, en la planta baja es donde se habilitó la ikastola. Allí el segundo, por la fila, Román, nació en esa casa y le he preguntado antes a ver en qué piso. Me ha dicho que en el segundo. En el primero vivían otros señores que habréis conocido, que eran Pedro Borbolla y su familia. Y Continúa, Joseba. Ondo, ondo, ondo.